haitz hauek kontatzen diguten historio guzti hau norabait plazaratzeko eta polit egiteko eta ulergarriago eta erakargarriago egiteko duela 3 urte edo hasi ginean dokumental batean lanean, pelikula batean lanean, Zumaiarra dan Alberto Gorriteberea zinen zuzendaria, ni neu, eta asko zabalagoa izan zen beste talde handi batekin, ez? Eta gure ideia betidanik izan da erakustea lurraren historioak, konkretuki honek, baina lurraren historiak orokorrean zenbat daukan erakusteko, ez? Zenbat daukan erakusteko, baina zenbat daukan erakusteko gaur egungo bizitzarako. Garrantzitsua dela lurraren historia ulertzea, gaur egun gu planetan kokatu ahal izateko. Adibidez, eta urrutiago joan gabe, gaur egun oso komunikabide guztietan dagoena, aldaketa klimatikoa datorrela, esaten digute. Lurraren historiak erakusten digu, historio luze honetan zehar aldaketa klimatiko asko egon direla. Zumaian adibidez, badaukagu aldaketa klimatiko bat, beroaldi bat, duela 55 milioi urte, paleozeno eta eozeno arteko muga markatzen duena, lurraren historio guztian garrantzitsuena izan dena edo garrantzitsuenetarikoa, ez? Jakin nahi baldin badugu ze gertatu daiteken gaur egun noruntz joan gaitezken, haitzetan bideatu besterik ez daukagu ikusteko garai hartan ze gertatu zen. Hortaz, horregatik eta beste gauza askorengatik, adibidez, Zumaian ere ikusi dezakegu dinosaurioak nola desagertu ziren. Eta horrek, esaten digu, lurraren historian 5 estintzio masibo egon dirala, ez? 5 momentu nun biologiak krisi handi bat eduki duen, bioaniztasuna krisi handi bat eduki duen, eta behintzat ehuneko 50 baino espezie gehiago desagertu egin dira. Adibidez, dinosauriona 5. azkenekoa. Gaur egun, badaude biologo batzuek, 6. gaudela esaten dutena, ez? Orduan, nolabait konturatzeko ere gaur egungo momentua lurraren historio horretan beste momentu bat besterik ez dela. Eta beste guztia ulertzea ezinbestekoa dela. Horretarako nahi izan genduen zientzilariei hitza eman. Zergatik zientzilaria badirelako normalean jendea isilik lana egiten duena, normalean kasu asko egiten etzaiena, azken aldian gero eta gehiago, zorionez, eta guk nahi genien zuzenean beraiei hitza eman. 25 zientzilari ekarri genituen mundu guztitik, 25 hauetatik 15 bat edo geologoak ziren. Eta geologo hauek zertarako, arroka hauek eta lurraren historioa ulertzen laguntzeko. Baina beste 10 bat edo, baziran biologoak, baziran meteorologoak, klimatologoak, baziran inkluso ekonomistak adibidez, baziran antropologoak, dudarik gabe naturak ez dauzkalako guk jartzen ditugun frontera horiek nolabait esateko, ez? Muga horiek, natura dena bat dalako, eta muga horiek askotan guk jartzen ditugulako. Eta bere osotasunean ulertzeko guztion ikuspuntua behar dugulako, ez? Orduan, guk ideia horrekin egin genuen dokumentala, guk asko ikasi genuen elkarrizketa guzti hauek entzunez, eta nik gauza bat nabarmendu beharko banu, da humiltasuna, ez? Dokumental honek eta lurraren historio honek eta jende guzti honek, dakien guzti horrek erakusten digun humiltasuna, ez? Lurraren planetaren aurrean eduki beharren humiltasuna. Geologiak badu beste gauza bat erakargarria dana, ez? Niri behintzat erakargarrien egiten zaitena. Eta guri humiltasun handia eman behar duguena gainera, ez? Geologia bai da laboratorio oso handi bat, planeta guztia hartzen duena, baina gehien bat guretzako zailena dana da denbora ulertzea. Geologian prozesuak milioika urte irauten dute. Lurrak, gure planetak, 4.600 milioi urte dauzka. 4.600 milioi urte dauzka. Gure espezieak milioi urte gutxi besterik ez dauka, ez? Orduan, hor bai esatea daukagula, gure espeziea, ez gure arbasoak, gure espeziea hasiera-hasieratik aiatu berria garela planeta honetara, ez? Gure planetak historio luze bat daukala atzetik kontatzeko, eta nolabait gure espeziea eta gu geu pertsona bezala inkluso mundu honetan kokatu ahal izateko, ez? Horrei deitzen zaio Huttonek, James Huttonek, geologiaren aita konsideratzen den geologo bat, eskozesa bea, beha gehitu zion el tiempo profundo, deitu zion horrela, eta ze indarra daukan hitz horrek, ez. Eta beak fijatu zen oso gauza errexian, eta hemen oso antzeko gauza ikusi dezakegu. Beak ikusi zuen Eskoziako labar batzuetan, ikusi zituen harri batzuek vertikalean zeudena. Konturatu zen harri horiek, vertikalean zeuden harri horiek, hauek bezala, vertikalean zeuden harri horiek higatuta zeudela. Eta horren gainean, beste harri batzuek, beste kapa batzuek horizontalean zeudena. Hori da geologian diskordantzia bat deitzen dena. Beak pentsatzen, esan zuen, gauzak gertatu baldin badira guk gaur egun ikusten ditugun abiadura horretan, uniformismoan, harri hemen ikusten duten
argazki hau esplikatzeko, lehenengo, vertikalean dauden kapa hauek itsaso azpian metatu behar izan dira. Gero, altxatu egin behar izan dira. Gero, higatu egin behar izan dira. Gero berriro itsaso azpira sartu behar izan dira. Gero berriro beste kapa horizontal horiek gainean metatu ahal izateko eta azkenik guztira gora jo behar izan du. Horretarako behar da denbora. Eta beak leku konkretu horri, argazki horri, deitu zion el tiempo profundo. Niretzako geologiak erakusten diguen gauzarik garrantzitsuena niri behintzat, pertsona bezala da, humiltasun hori, ez? Konturatzea gure planeta gu baino askoz gauza handiagoa, zarragoa dela, eta dudarik gabe bere historia ulertz baldin badugu, inoiz ezin izango dugu gaur egungo egoera ulertu, eta are gutxiago noruntz joan gaitezkeen ulertu. Geologia nik esango nuke dela lurra ikertzen duen zientzia, ez? Guk daukagu, geologok daukagu sekulako suertea, daukagu munduan dagoen laboratoriorik handiena. Daukagu horrelako laboratorio handia, dauzkagu mundu guztia da gure laboratorioa, ez? Orduan, bere garaiko geologo hauek, Houghton dela edo Charles Lyell dela eta hauek izan zian nolabait esan daiteke geologiaren aitak edo, ze ordura arte geologia zientzia orokorrean pixka bat erlijioarekin ere erdin astuta bazegoen. Eta hauek hasi ziren pentsatzen, benetan lurrak istorio luze bat zeukala kontatzeko. Baina luzea, pentsatzen zena baino askoz luzeagoa, milioi eta milioi urteak luzea. Eta noski hori batzuetan erlijioarekin eta etzetorren bat. Eta horregatikan Charles Lyellek bere uniformismoaren teoria hori bota zuenean, azkenean zertzan uniformismoaren teoria, pentsatzea lurraren istorioan gauzak gertatu dirala gaur egun ikusten ditugun bezala, gaur egun ikusten dugun abiadura berdinean. Eta horrek esan nahi du, adibidez, arroka hauek itsaso azpian sortu baldin baziran eta gaur egun hemen baldin badaude, eta gaur egun ikusten dugun abiaduran gertatu baldin bada prozesu guzti hau, horrek dudarik gabe esan nahi duena da denbora asko behar duela. Gauzak poliki gertatzen direla eta denbora asko behar duela. Eta nolabait geologiak lurra